Ze modu zaudete? Ondo, ezta? Bueno, urte berri hon eta hori gauza danak, eta aizue, hemendik zeo zerk esaten dit, ipuina daukagula. Baina, ipuin oso berezia, norbaitek eskatutakoa. Ikusi nahi da zuen hor? Bai, entzun? Nirekin naiz eta erakusten oso vampiro arriskutsua agur musu bat. Eki, baina ze ipuin polita. Prezaudete vampiro beldurgarria entzuteko? Ba, hortxe doa. Historio hau, Transilvaniako kaleetan gertatu zen. Transilvanian zuek badakizue, vampiro famatu asko jaio egin direla, Eta neska bat kaletik zijoan, la. Orduan, oihu bat entzun zuen. Oihuaren ostean itzala ikusi zuen. Itzala ikusi ostean, gizotzo baten uluak entzun zituen. Au! Aizue, neskatxa, aiene. Eta orduan bai, orduan entzun zuen. Ni vampiro arriskutsua naiz. Vampiro arriskutsua? Bai, arriskutsua hori esan dudana. Kotx egiten dutena. Zuk? Nola? Baina ez dizuz beldurrik emon? Ez didazu beldurrik emon. Nola ez dizudala beldurrik emon? Nola izan daiteke hori? Baina ni vampiro beldurgarria naiz. Bueno, bai, baina oso triste nago, ze bihar kriston zuzto erraldoia eman behar dut eta ez badut ematen. Platanoak zuritzeko eskolara eramango naute eta nik ez ditut nahi platanoak zuritu. Ni vampiroa izan nahi dut. Vampiroa izan nahi duzu, Ondo da. Ba, susto erraldoia eman nahi baduzu, susto erraldoia ematen lagunduko dizut. Eta biharamunean Transilvaniako kaleetatik neska bat doa, paseo bat emoten. Eta orduan, gizotzo biren ahotsak uluak entzuten dira. Au! Orduan, itzalerraldoia agertu da. Eta itzalaren ostean, nya! Ni naiz vampiro! Esan zuen neskak, arriskutsua! Eta ahoz gora jauzi zen lurrera. Monstruo guztiak, Transilvaniako monstruo guztiak, han zeuden, ikusten, ia nolako susto emango zuen vampiro txikiak. Eta, onena da, susto, onena, neska jauzi da, ahoz gora. Vampiroa pospozik zegoen, susto erraldoia eman dut, bai, hemendik aurrera, vampirorik onena izango naiz. Eta izue, urrengo egunean, vampiro beldurgarriari eman zioten. Vampiro beldurgarriaren domina, saria irabazi zuen. Eta jai bat egin zuten denok batera ospatzeko. Hantxe monstruo guztiak. Eta nola ez?
otxoak, au, posposik. Vampiroak esan zion neskatzari, Aizu, neskatxa, eskerrik asko, niri laguntzearren, begira, saria jaso dut. bai, ez, eskerrik asko, zuri, ze hemendik aurrera, ez diot beldurrik izango. Beldurtu zarete, beldurtu zarete nire kolonilloekin. Gezurrezkoak dira, hombre! Bueno, eki, baina ze ipuin polita. Eta zuek badaukazue gustoko duzuen ipuin bat? Eskatu ekiren moduan, eta kontatuko dizuet, horrela, danok batera entzungo dugu, zuen gustokoen ipuina. Aizue, non eta hemen bazen behin zaioan. Itzaraten zaituztegu, Astero, zuekin, Oizmendi telebistan. Agur! Bizkaiko Foru Aldundiak babestutako hedabidea.